ongi geratzen zaio. Eta bagoa, ara, eta bat, bi, eta... Bat, bi, eta... Eta orain bat, bi, eta iguazen! Polita izan den antzerkitxo. Horrela zenbat edo amaierak gure gaurko esantxo hori. Ez haunaren bat, zen urtean. Denok, igaro ezagun eta pasatzagun urte eder bat. Bai, da, agur eta beste bat arte. Adon rampekin zen gaurko horatu.
egin duzu? Mikel, instrumenta furgoneta,
¡Pues va, soldado Ustra!